Ni historia kontalaria naizen heinetik, saiatzen naiz kontatzen inporta zaizkidan gauzak, ez? Eta txiki-txikitatik euskal mitologia eta euskal kultura niretzako izan da oso-oso importantea, maite dudalako, biziki. Eta filme honekin, ba, hori da, nahi nuena ezpixat euskal mitologiari eta kulturari omenaldi bat egitea, ez? Hori, niretzako ohore bat, olako pelikula bat egin ahal izana. Niretzako pelikula oso berezi izan da irati, ez? Batez ere, postasun handi bat izan dalako ja Paulekin bigarren pelikula bat egitea 2018ko otsailean esan zidan zertaz joan pelikula, esan zidan eneko aritza izango zara, nik nion sinesten, eta orduan polita izan da berriro lagun batekin ja lan egitea eta profesionalki horrelako pertsonaia bat eskaintzea, ez? Zaldi gainean ezpatekin, amarkilo gehiagorekin, muskuluak eta guzti hau. Eta beste alde batetik pertsonalki izan da ere bai hunkigarria, ze jarraitu dute Paulen ibilbidea urte hauetan, pelikula hau pentsatzen hasi zenetik egin duen erarte izan dituen gorabehera guztiekin, eta horrelako pelikula bat hain handia izan da ere bai, arrisku handia dakar desitxuratzeko, ez da? Ba, produkzio aldetik dauden interesengatik edo diruaren ezintasunengatik oso ambiziotsua zelako ere bai. Eta nola mantendu den hor gogor berak nahi zuen hori babestuz, da ikaragarria, ez? Orduan, nire miresmen guztiarekin eta lagun bat, ba, bere amets bat betetzen ikustearen postasuna handiarekin. Ba, niretzat zoragarria egia da hilabete batzuk pasa direla eta agian gaitzak ere ahaztu zaizkidala, baina oso esperientzia polita izan da, ekipoa zoragarria izan da eta horrek asko lagundu du aurrera egiten, eta bueno, zailtasunak eduki ditugun arren edo rodaje exigente bat zen arren, beti egin izan dugu aurrera eta horrek ere ematen zigun Kristoren indarra pelikula amaitzeko, beraz, esperientzia gogorra bai, baina guztiz positiboa. Ja, bueno, Sitxesen oso harrera polita izan zuen eta bar, baina jo, Euskal Herrian pelikula, osea azkenan nik herritik jaso dudana izan da pelikula egiteko erabili dudan indar hori, ez? Da, orduan nahi dudana da herriari berriro erakutsi. Eta espektante hau delako gure estrenaldi nagusia edo agian kutxunena. Beraz, gogo handia daukat publikoak pelikula bere ganatzeko, beraien iritziak entzuteko, pentsatzen dut plaza honetan jasoko dugula maitasun gehien eta agian kritika gehien ere bai. Eta gogo askorekin ba, jendearen erreakzioa ezagutzeko.